Josu Erkoreka gobernu berriko aurpegia eta hotsa izango den gizona lehenetarikoa heldu da Gernikako juntetxera. Herri administrazio eta justizia sailburua ere izango da Erkoreka eta ekitaldi hasi baino lehen irten berri den gobernuko hainbat kiderekin hitz egiten egon da. Baita Juan Luis Ibarra Euskadiko Auzitegi Goreneko presidentearekin ere. Sartu eta berehala Juan Mari Aburto enplegu eta gizarte politikako sailburu berriak Jose Antonio Pastor buruzagi sozialistaren zorionak jaso ditu. Sartu eta irten diren sailburuak solasean egon dira ekitaldia hasi aurretik. Ricardo Gatzaga-Etxebarria, Osasun eta Finantza sailburu berriak eta Carlos Agirre irten berri den ekonomia eta ogasun sailburuak telefono zenbakiak eman dizkiote elkarri. Arantza Tapiari, garapen ekonomiko eta lehiakortasun sailburu berriari, kargua lasai hartzeko gomendioa eman dio Bernabe Unda orain arteko industria sailburuak. Lasai eserita ekitaldia noiz hasiko ikusi dugu Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburu berria. Goialdean berriz, Cristina Uriarte kultura, hizkuntza politika eta hezkuntza batuko dituen sailaren ardura hartuko duen emakumea. Jon Darpon, mediku bilbotarra izango da osasun sailburu berria, besteak beste, Txagorritxuko zuzendaria izan da Darpon. Ingurumen eta lurralde politikako saila berriz Ana Oregi Ibartarraren esku izango da. Oregi sailburu ordea izan zen Ibarretxeren garaian. Urkullu lehendakariaren konfiantzazko taldean beste hiru gizon hauek ere egongo dira. Txus Peña presidentzia idazkari nagusi gisa, Iñaki Bernardo orain arte bere prentsaburua izan dena, eta Manu Castilla ETBn egondakoa eta orain Bizkaiko diputazioan lanean zegoena.